Gaurkoan, Oleta eta Otxandio arteko Kerixara baserrira etorri gara bertako Felix Ajuriarekin hitz egitera. Duela gutxi, Idiazabal jatorrizko izendapen babestuko lehendakari izendatu dute eta berarekin aritu gara kargu hartzeaz eta gaur egun artzagintzak duen egoeraz. Bueno, Felix, orain arte Idiazabal gaztaren lehendakari, jarduneko lehendakari lanetan aritu zera, eta orain ofizialki lehendakaria izendatu zaituzte, zerbait aldatu da edo? Bueno, noski aldatu dela. Bere momentuan, hainbat urtez izan ginen Jose Mari Uztarroz lehendakari eta ni lehendakari orde, eta eredu hori oso ona zen, bi pertsona egotea Idiazabal jatorri izendapenaren buruan. Orduan berak, Jose Mari Uztarrozek adinagatik utzi zuenean, hor egin genuen trantsizio lasai bat, baina nik bai, berak utzi zuen egunean bertan hartu nuen konpromisoa lehendakari orde bat bilatzeko, berriro ere tanden hori osatzeko, eta hartu nuen konpromisoa baita ere izango zela emakumezkoa eta gaztea. Eta bueno, urkitu dugunean, konbentzitu dugunean pertsona bat, kasu honetan Maider Martinez Legutioko hartzaile eta gaztagilea, berriro osatu du taldea. Ni lehendakari izatera pasatu naiz eta Maider da orain lehendakari orde. Eta zer dela eta ez, nahi zen nuen lehendakari orde hori emakumea izatea? Horrela sektorearen isla hobea ematen dugulako. Badugu gizonezko gehiago daukagu orokorrean Idiazabal kolektiboan, baina ere emakumeen presentzia oso nabarmena izan da betidanik, batez ere hartzai gaztagileen aldetik, ezta? Gaztagintza emakumeen lana izan da, gero eta gehiago esan behar dut baita ere oreka ematen ari dela, ez? Gero eta gizonezko gaztagile gehiago dago, eta baita ere emakumezko hartzai gehiago dago, oreka hori ematen ari da, baina ez nuke ulertuko lehendakari eta lehendakari ordetza bat gizonezko eta bestea emakumezkoa izango ez balira. Eta jatorrizko izendapenaren inguruan ari gera hizketan, zer izan behar du ez, gazta batek, halako titulua edo eskuratzeko? Badakizu Idiazabal dela Europako onartutako denominazio bat, jatorri izendapen bat, orduan Europako araudia bete behar du. Eta 3 oinarri ditu Idiazabalek, alde batetik eremu geografikoa, hau da, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta ia Nafarroa osoan egin daiteke. Bigarren oinarria da ardilatza, gure ardia, bertoko ardia, belarra janez esnea ematen duena. Eta 3. da esne gordina eta gazta egiteko modua. Horrekin lortzen dugu, denok ezagutzen dugun Idiazabal gazta indartsua. Eta ez, aipatu duzu ez, pixka bat emakumen figura hori indartzen doala, nola aldatu da ez, ez dakit duela urte batutatik gaur arte emakumearen figura hori? Nabarmendu egin da beraien presentzia, orain beti lehen askotan ziren, ez dakit noren emaztea, orain ja gero eta gehiago daude elkarte zibilak, ero nolabaiteko forma juridikoak, bien artekoak. Baina bai Idiazabal kolektiboan batez ere gaztagileen artean, azkenen urteetan gaztetzen ari da asko sektorea. Batez besteko adina hartzai gaztagile honea 40 urtetik beherakoa da. Eta gazte inkorporazio horretan ematen ari da bereziki emakume gazteen inkorporazioa. Orduan hori da aldatzen ari dena, kolektibo gaztea, jente gaztea, eta emakumeak sartzen, formazioa duten emakumeak, denak dira Oñatiko hartzai eskolatik pasatutakoak, baina hainbat eta hainbat unibertsitate mailako ikasketa dituztenak, hartzai eta gaztagile egin direnak orain. Eta gaur egun ez nola ikusten duzu hartzagintzaren sektore hau edo? Momentu honetan indartsu ikusten dut, baina uldade askorekin. Nik uste dut azkeneko 2 urteek zerbait erakutsi badigute izan da, tekla batek den egun batetik bestera alda dezakeela. Pandemiak hori erakutsi digu. Pandemiak esango nuke indartu egin gaituela, baina orain ere, momentu zail bai pasatzen ari gara, beste tekla batek eragin duelako zerealen eta pentsuen igoera izugarria. Beste tekla batek aldatu du energia kostoen gorakada handia. Eta, onartu behar dut, administrazio desberdinak asko laguntzen ari direla, diru laguntzen ari direla, behar bada berandu samar etorri dira diru laguntzak, baina etorri dira, herrialde guztietan, hartzaio iritsi zaigu dirua konpensatzeko galeroiek,
etorkizuna sendatzeko beste neurri batzuk ere hartu beharko dira. Eta bueno, ikusten dut sektorea momentuan sendo, konsumidoreak ondo erantzun du. Idiazabal gazta oso ondo saltzen ari da azkenengo urteetan. Urte amaieran ia ez da egoten gazta ez tokik. Eta bueno, horrek ematen digu sendotasuna, gaztetasunak, konsumidoren erantzunak ematen digu sendotasuna, baina esan dudana, zetekela aldatzen den urrengoan. Eta hori ez, justu duela 11 urte edo goienak beste elkarrizketa bat egin zizunez, baserri bizimoduaren ingurukoa, eta horrez, aipatzen zenun, etzen duela ikusten halako etorkizun beltza zuenik, ideia horrekin jarraitzen duzu, ala? Bueno, Idiazabalen horretan hori da gure lana, etorkizuna sendatzea, eta Idiazabal jatorri zendapena tresna bata, gazteak erakartzeko, hartzaileak mantentzeko, produktu on bate eskaintzeko konsumidorei, ingurua zaintzeko, gure mendietako paisaiak sortzeko, eta hortik, bide hortatik desbiratu gabe jarraitzen badugu, nik uste dut Idiazabal sektoreak etorkizun sendoa izango duela. Eta orain ez, pixka bat eguraldiari edo denboraldiari begiratuta, bero handiak ari gara jasaten, nola eragiten dio bero horrek ez, hartaldeari? Urte erraro izan da, ezta? Ze askok esango dute negurik ez duela egin, baina negua bai egin du, eta udaberria Euskal Herriko leku guztietan etorri da ia bete beranduago. Horrek eragin du, belar gutxiago onda, ardilatzak belarra behar du, esne ona emateko, eta pizka bat bai atzeratu da. Euria egin du, dezente, baina azken aldi honetan ez du egin, eta bera hundi horiek nabarmenak dira. Zorionez, harrapatu gaitu leku askotan ja kanpaina amaituta. Orduan ardia ja antzututa, eta kanpaina osoko esnea bilduta eta gazta eginda. Baina orain ere, besteok jarraitzen dugun batzuk, nabaritzen ari gara lehortea ur falta, eta noski ardilatza bat 40 gradutan baldin badago asko sufritzen du, artila ondo moztuta eukiarren asko sufritzen du. Eta horrek eragiten du esne beherakada. Baina oro har, denominazioko urteko datuetan, otsailera arte eta martzora arte gorakada dezentia auki genuen ekoizpenean, 10% ingurukoa, eta gero galera aukiarren, urrengo hilabetetan berantz joan da, baina urtea parraterako da urrek urtearekin konparatuz urte osoko ekoizpenean. Aurrengo denboraldia ez, kanpaina noiz hasiko duzute edo nola izaten da ez, gazta egiteko prozesu hori? Leku epelenetan, Gipuzkoan, Nafarroa iparraldean eta Bizkaian, azaroan hasiko dira bildotza jaiotzen, eta hilabete beranduago, abenduaren amaieran edo hasiko dira gazta egiten. Gure inguruan leku hotzagoak dira, eta Araban eta Nafarroko beste leku batzutan izaten da urtarrilaren amaieran hasten dira bildotza jaiotzen eta gazta egiten otsailaren amaieran edo martxoan eta uztaile edo abuztura arte egiten dugu. Beti ere non gauden hango giroari eta hango eguraldiari egokituz. Eta aipatu dugu ez, ardiei nola eragingo dien beroak, baina hartzainei nola eragiten die? Lehen egungo gorrak izan dira, ze azkenean baina ezin izan dugu geratu, gainera tokatu zaigu, balde batetik belarrak egiteko, urrengo negurako belarrak ontzeko oso eguraldi lehorra eta ona eta baldintza honetan lan egitea, belarra ondo lehortzeko, baina bero hoiekin lan egitea benetan gogorra izan da. Ni belarrak egin eta gero aste bete egon naiz gaizorik, uste dute pasatu dudan bero zapagaitik. Eta ez da erreza inorentzat lan egitea egin dituen bero nabarmen hoiekin. Eta gero ez, zuen kasuan, Kerixara gazta egiten dezute okerrez baldin nago, zer nolako gazta da? Idiazabal gazta bat, noski. Egiten dugu bai naturala, bai ketua. Betidanik erabili dugu gatzagi naturala, legar naturala, etzeko bildotzen legarra, eta horrek gure gaztari ematen dio guk ulertzen dugu beste autentikotasun bat, ez? Baina hori ere gero eta gehiago hartzaik gehienak erabiltzen ari dira etzeko gatzagia, eta gero eta ezagutza handiagoa dugu, ondo egiteko, ondo prestatzeko, eta nik esango nuke Idiazabal gaztaren zaporea ahulduz joan baino, indartuz doala horri esker. Eta orain ez, uda garaian askotan aukera bat izaten da, gazta gure hozkaioan ez, alde batetik bestera ematera, edo hondartzara, edo kanpinera, edo goazen lekura goazela, nola kontserbatu behar da gazta hori?
Gure gaztategian gazta dago 10-12 gradutan eta 80%ko ezetasunarekin. Hori etxean ez daukagu. Beraz, etxean baldin badakogu leko oso fresku bat eduki daiteke, baserrietan egon daiteke, baina gaur egungo bestelako etxe bizitzetan ez. Beraz, gazta izozgailuan gorde behar da, ondo babestuta, edo enbasatuta, edo bestelako filmatekin edo ondo babestuta, baina beti ere gogoratu behar dugu jateko epel egon behar duela. Beraz, jamaino ordu erditxo balenago atera beharko dugu, erdi zerditan dagoenean jateko. Eta orainoz, etorri zaidala burura, nola moztu behar da gazta? Ze askotan igual hartzen dugu kuina bera eta alde batetik bestera, beste batzutan triangelutxoetan mozten da, nola moztu behar da Idiazabal gazta bat? Bueno, guk etxean beti izan dugu gazta nahiko sendo eta trontzo on baten mozteko ohitura, ez? Baina, hoberena da gazta bat hartu, 4 zati egin, eta horiekin triangulutxoak egitea, hori da gazta aprobetxatzeko eta txukun egiteko moduriko berena.